Prest daukagu Xabier Arzoz Santesteban, bera zuzenbide administratiboko katedraduna da, UNED-en, Auzitegi Konstituzionaleko letraduna izandakoa da ere bai, eta hizkuntza eskubideen izaera politikoari buruz mintzatuko zaigu. Pixkat laburtzearren bere hitzaldia, hemen daukagu naia, por cierto, Xabier, kaixo. Hizkuntza eskubideak prozesu politikoaren bidez eratzen dira nagusiki, eta tesia erakusteko munduan aurkitzen diren hizkuntza eskubideak 5 eredu normatiboetan sailkatuko eta azalduko dizkigu Xabierrek. Orain zure txanda, bana edozunean eta aurrera. Ongi etorri. Hasi nahi dut antolatzaileei nire esker ona erakusten, batez ere Iñaki Arrutiri eta, atzean dagoen Aitor Azkonogitari logistika oso ondo antolatu duelako. Niretzat atsegin handia da, plazer handia da hona etortzea. Ez dizut esan, baina aspalditik Madrilen bizi naiz eta normalean ez daukat aukera askorik euskarazko hitzaldiren bat emateko. Espada, zuek, edo bertan zaudetenok gonbidatzen banauzue, behintzat. Aurkezleak esan duen bezala, nire gaia, nire hitzaldiaren gaia hizkuntza eskubideen izaera politikoa da. Bizentza Tazak egin duen hausnarketa izan du arretagune bezala Espainiako egoera, estatu barruko egoera. Nik pizka bat handik estatutik urrutirago joango naiz eta hartuko dut, egingo dut hausnarketa orokorrago, edo abstraktuago, edo filosofikoago. Baina gero, ikusiko duzuenez, zentratuko naiz zuzenbide mailan. Beno, ohikoa denez, 4 zatitan banatutako edo zatitutako hitzaldia izango da, sarrera txiki bat egingo dut, gero arlo nagusi bat izango da hizkuntza eskubideen izaera, hemen ahoz nahiko labur ibiliko naiz, testu idatzian luzeago edo jorratzen dut arlo hori, eta batez ere ekingo diot hizkuntza eskubideen motak azaltzeari. Hori izango da hitzaldiaren zatitxorik nagusiena. Eta amaituko dut ondorio batzuekin. Zergatik hitz egin, justizia linguistikoaz. Hemen hizkuntza gutxituen inguruko errebindikazioek 2 paradigmarekin edo topo egin dute azken hamarkadetan. Paradigma bat da giza eskubide linguistikoen ikuspegia eta bestea da hizkuntza linguistikoarena. Eta azalduko dizuet nondik irten diren paradigma horiek eta zendolako jarrera proposatzen dudan nik pertsonaki. Eskubideak munduan, 20. mendean jaso duten garrantzia guztiok gara jakitun, ezta? 2. Mundu Gerraren ostean hasten dira giza eskubideen aldarrikapenak. Giza eskubideen aldarrikapenak asko dira, hasiera batean aitorpen unibertsala besterik, baina gaur egun milaka ditugu. Eta gai guztietara hedatzen dira. Giza eskubideak defendatzea, giza eskubideak baliatzea, maila politikoan garrantzi handia jaso du. Gure eskubideak edo gure interesak, gure reklamazioak oinarritzeko normalean alegatzen ditugun, erabiltzen ditugun argudioak giza eskubideak izaten dira. Eta giza eskubideak ere ailegatu dira hizkuntza arlora. Eta horrexegaitik doktrinan edo akademian, orain dela 2 hamarkada, 3 hamarkada modan jarri zen
hizkuntza gaietan dagoen eta egon den hurbilketa bat. Hurbilketa hori esaten zaio edo Linguistic Human Rights ikuspegia. Ikuspegi hori oso arrakastatsua izan zen, behintzat urte batzuetan zehar, ikuspegi hori soziolinguistikoa da, batez ere hezkuntza arloan aritzen direnek sustatu zuten, eta hor aipatzen dut nolabait ikuspegi horren aitzindaria edo figura nabarmenena. Danimarka, uste dut, Danimarkako Skutnap Kangas emakumea. Ikuspegi horrek nolabait aditzera ematen zuen, eta bizka bat Bizenta Tasak ere hildo horretatik argudiatu du, eta ni ez nago oso konforme horrekin, azalduko dizuedan bezala. Ikuspegi horrik aldezten du hizkuntza eskubideak neurri handi batean giza eskubideak direla. Eta planteamendu hori nire ustez ez da zuzena. Ez da zuzena zuzenbidearen arabera. Beste ikuspegi edo beste zientza baten arabera agian bai, baina zuzenbidearen arabera, eta zuzenbidea da nire esperientzia edo nire jakintza arlo bakarra, zuzenbidearen arabera ikuspegi hori ez da zuzena. Eta hori dela eta orain dela ja 16 urte idatzi nuen pare bat artikulu inglesez, testu idatzian aipatuta daude, baina ondoren aurkezpenaren ondoren aurkeztuko dira bebai pantaila honetan, idatzi nuen bi artikulu nolabait aurkako ikuspegia defendatzen. Ikuspegia zan, giza eskubideak hizkuntza eskubideekin zerikusi gutxiz dutela, eta batez ere kontu politikoa dela. Hizkuntza eskubideak sortzea, arautzea eta lortzea. Eta hori da pizka bat egingo dudan aurkezpenaren mamia. Ikuspegi hori oso arrakastatsua izan zen, badaude hainbat argitalpen hortik, beren arretagunea zan hezkuntza. Eta batez ere, irakurtzen baduzu arretaz testu horietan zegoen mamia, azken batean defendatzen zituzten bi eskubideak hauek dira. Ama hizkuntzan irakaskuntza jasotzeko eskubidea, eta zure inguruan nagusi den hizkuntza irakaskuntza jasotzea. Hori da azken batean lerro horren ardura nagusia. Giza eskubide linguistikoen ikuspegiak ez zuen ezer esaten justizia arloari buruz, osasun arloari buruz, eta gainerako zerbitzu publikoei buruz. Obsesioa zen hezkuntza. Eta hezkuntza batez ere ama hizkuntzaren bitartez. Ikuspegi hori maximalista izanik, azkenean lerro korronte horrek amaitu zuen ondorengo tesiarekin. Ama hizkuntzan irakaskuntza jasotzen ez duen, edo ama hizkuntzaren bitartez irakaskuntza bermatzen ez duen estatua, hizkuntzak hiltzen dituela. Linguizida da. Eta hori, eramaten badugu, adibidez, Kataluniara, hezkuntza inmersiboa dagoen eredu batera, azken batean, Skutnap Kangas horrek amaitu zuen esaten, Kataluniako sistema linguizida zela. Katalana sustatzen zuelako gazteleraren kalterako. Gaztelania ama hizkuntza dutenentzat ez zegoelako lehen hezkuntza gazteleraz. Ikus dezazuen, planteamendu teorikoen azken muturretara eramaten badira, holako produktuak ere sortzen dituztela.
Bueno, gero, aldi berean, edo pizka bat ondoren, beste ikuspegi bat sortu zen, eta da linguistic justice deritzona. Eta handik dator, gu ona ekarri gaituen topiko nagusia. Linguistic justice ikuspegi hori jorratzen dute batez ere politika zientzialariek. Eta dator batez ere Kanadatik. Kanadatik. Aitzindari bat da Alan Patten. Europan beste jarraitzaile bat izan da Philip van Parijs. Hau, hemen ardura ezberdina da, eta da nola sartu hizkuntza gai bezala teoria politiko orokorrean. Teoria politikan hainbat gauzetaz eztabaidatzen da, nola banatu behar dira eskaz diren baliabideak, adibidez. Beste gai bat, modan jarri zana, zan hizkuntza. Batez ere, hizkuntza arazoak, hizkuntzako gatazkak zituzten herrialdetan. Ez da kasualidadea bat Kanadakoa eta bestea Belgikakoa izan. Hemen gauza pilo bat daude barruan. Gauza pilo bat denetarik dago. Adibidez, ikerkuntza edo eztabaida lerro nagusiak izaten dira, bereziki, hizkuntza eskubideak bereziki sustatzen dituzten herrialdeen printzipio liberalekiko adostasuna. Hauek joera daukate, adibidez, Quebeceko arauketa, Baltikoan dauden estatuetako arauketak, bakizue Letonia batez ere arazoak dituela errusieraz hitz egiten dutenekin, eta batzutan bai Kataluniako arauketa. Orduan da, liberalismoaren ikuspegitik, hizkuntza politika horiek liberalismoarekin bateragarriak ote diren. Beraz, handik ekartzen diren, ekarpenak normalean, eztabaidak egoten dira, baina normalean mugak jartzen dizkiete, guk defendatzen ditugun, edo guk defendatu nahi ditugun plantamenduei. Beste ikerkuntza lerro bat adibidez da, Europa mailan, Europako batasunean, ze hizkuntza politika erabili behar dugun. Eta adibidez, Van Parijs hori, gai batzuetan oso aintzindaria edo oso abanguardian dagoena dirudiena, adibidez, Belgikari begira lurraldekotasun printzipioa defendatzen du, eta uste dut hori abiapuntu oso ona, oso interesgarria dena, baina Europari begira defendatzen du ingelesa lingua franca bezala. Horrelako eztabaidetan sartzen dira justizia linguistikoan aritzen diren zientzialariak. Zein da arazoa? Zein dira arazoak? Agertuko da, baina nire kezka nagusia da, hauek, nik esaten dudan, global eskolas dira, international eskolas dira, eta idazten dituzten liburuak suposatzen dira mundu osoan aplikagarriak direla. Gizarte guztietan aplikagarriak direla. Lehen munduko eta hirugarren munduko. Iparraldean eta hegoaldean. Hizkuntza ofizial bi duten herrialdeetan eta hizkuntza ofizial pilo bat duten herrialdeetan. Oso orokorrak dira, oso abstraktuak dira. Eta oso zaila da gure egoeretara egokitzea. Eta zientzian, paradigma eta eztabaida lerro behin eta berriro sortzen dira. Beste bat, aurrekoei kontra egiten diena da, deritzon, Singapurreko hizkuntzalari batek bota duen beste ikuspegi bat. Hizkuntzak sustatu behar direla eskubiderik gabe. Hau ez dut ematen hemen adibide bezala, baina ikus dezazuen akademia, zientzian,
badaude lerro ezberdinak eta guztiek elkarrekin talka egiten dute, eta bueno, ibili behar dugula zuhurtziaz, handik zer jaso behar dugun erabakitzeko. Zer dago hemen? Bueno, nire aurkezpenarekin azpimarratu nahi duena da politikaren garrantzia. Ni legelaria naiz, eta legeak dioena ondo azalduko dizuet, baina azpimarratu nahi dut, eskubideak izateko, aldez aurretiko lana, prozesu politikoa da. Orduan, hori da, aintzat hartu behar dugun kate begia. Hizkuntza justiziak proposatzen dizkigun, printzipio, teknika, eredu, arauen artean, eta gero hizkuntza zuzenbidearen artean, hizkuntza eskubideen artean, hori mamitu behar da, hori landu behar da, eta hori politikarien bitartez egin behar da. Eta bi mailak ez ditugu nahaztu behar. Proposamenak ondo daude, baina proposamenak justizia, esaten bat dugu, hizkuntza justiziaren arabera hau honela izan behar du. Baina horrekin ez duzu auzi bat irabazten, edo horrekin Konstituzio Auzitegiak ez dizu kasu egiten. Printzipio horiek, arau horiek, printzipio horiek, erregla horiek, arau egin behar dugu. Ahalik eta goragokoen, alba da konstituzioan bertan, alba da estatutuan bertan, alba da legeetan, estatu mailan lege organikoetan. Baina ez baditugu printzipio horiek, zentzuzkoak omen diren printzipio horiek, arau bihurtzen, egiten ari garena da espekulazioa. Pizka bat lehenago esan dudana. Kontuz, hortik, zenbait akademiko globalek aldarrikatzen dituzten errazetekin, zeren gure beharritzanak hobeto dakizkien ez dago. Beraz, jarraitu behar dugu han hemenka gauzak begiratzen, han hemenka gauzak hartzen, baina gure egoera konpontzen duen errezetarik ez dago. Ez dago idatzita, eta uste dut lehenago iradoki duen bezala, Bizentak iradoki duen bezala, errezeta hori egin behar dugu egunero. Hizkuntza eskubideen izaera. Aterako dut erloioa. Hau, badirudi garbi dagoela, baina ez dago hain garbi. Ez dago hain garbi. Ez dago definizio normatiborik, eta bakoitzak erabiltzen duen definizioa berak egindakoa da. Ezta? Ezin dugu, Espainiako ordenamenduan ezin dugu hizkuntza eskubideen definizio bat atera. Dakigunez, hizkuntza eskubideak lurralderen arabera zeharo aldatzen direlako. Sei arauketa nagusi dugu Espainian, ezta? 6 autonomia erkidegotan hizkuntza bat baino gehiago ofizial direlarik, eta arauketa horiek elkarrekin antza daukate, baina ez dira zehatz-mehatz berdinak. Nik hemen proposatuko dizuet hizkuntza eskubide bakoitzaren helburuari begiratzea, aintzat hartzea, helburua. Helburua da hizkuntza eskubide bakoitzaren edukia, garrantzia, oinarria eta bar definitzen duena. Eta ikusiko dugu orain hizkuntza eskubideen atzean hainbat helburu egon daitekela. Hau da, hizkuntzen arteko elkar bizitza egokitzeko hainbat arrazoi egon daitekela. Kohesio soziala, integrazio politikoa, ongizatea, justizia, agian, bebai, justizia politikoa, baina hainbat arrazoia.
hau da argitu nahi dudan beste puntu bat, jadanik aipatu dudana, neurri handi batean, hizkuntza eskubideak, hizkuntza eskubidetzat jotzen ditugun horiek ez dira giza eskubideak. Giza eskubideak balira, ez geundek hemen. Zeren, giza eskubideak ez dira eztabaidatuak izaten. Balio dute edonon. Edonorentzat eta edonon. Ez da diktaduretan, ez dira ausartzen esatera, diktatura horretan giza eskubideak ez direla respetatzen esatera edo onartzera. Bueno, zein da aldea? Giza eskubideen norabidea edo helburua edo xedea da norbanakoaren duintasuna. Norbanakoaren duintasuna berdin da Hemen eta Japonen. Emakumea zen gizonezkoa izan, aberatsa eta naiz pobre izan. Oda, duintasuna da, norbanakoaren duintasuna. Hizkuntza eskubideen helburua bestelakoa da. Agian ez dugu adostuko zer dagoen atzean, ezta? Baina ulertzen dugu beste gauza bat dela. Nortasuna dago hortik, identitatea dago hortik. Badaude komunikazio behar izanak, baina gure artean ez dago komunikazio beharrik, ezta? Hau da, guztio gara, omen gara, ezta? Elebidunak, ez dago problemarik gaztelera erabiltzeko. Gure erronka da beste bat. Ez dugu gaztelera erabili nahi komunikatzeko bakarrik. Baizik eta gure nortasuna bestelakoa da eta gure identitateari ekin nahi digulako. Beraz, helburu ezberdina da eta identitatearekin harreman estua dauka. Hau da daiteken edo liteken definizio bat, ez da behartzailea, ez da normatiboa esan nahi dut, zer da? Hainbat esparrutan. Hizkuntza guztiz transversala da. Hizkuntzak jotzen du legeria, legeak eta arauak egiten eta argitaratzen diren hizkuntza kontuak, justizia, nola funtzionatzen duen, epaileek ze hizkuntza dakizkiten, parlamentua, hainbat gizarte osoa, estatu osoa zeharkatzen duen kontua da hizkuntza. Arlo guztietan arauketak daude, arauak daude, depende. Herrialde batzuetan, horietako arlo pare batean egongo dira arauak, baina gero eta arauketa sofistikatuago edo justizia linguistikoaren ikuspegitik are eta osoago, edo nolabait esatearren, esparru gehiago jotzen dira. Espainian, adibidez, justizia eta hizkuntza mundu estankoak badira bezala funtzionatzen dute. Hezkuntza ez, baina justizia bai. Hau ez da gertatzen, lehenago Bizentak aipatu duen bezala, beste herrialde batzuetan, Belgikan, Suitzan, Finlandian eta Kanadan. Eta agian ez herrialde gehiagotan. Eta, legelari batentzat badago bereizketa nagusi bat, zuzenbidea den eta zuzenbidea ez denaren artean. Agian sonatzen zaizue hori normalean horrela idazten da, gazteleraz, bai, hard law eta soft lawren arteko bereizketa. Hard law da, dakizu ezagutzen dituzuen legeak eta arauak, erreglamenduak, soft law dira bestelako ebazpenak, gomendioak, adierazpenak, nazioarteko mailan oparoak direnak, estatu barruko zuzenbidean gero eta gehiago sartzen ari direnak, baina
auzi bat, eta ni legelaria naizen aldetik hori da nire erronka, azken batean auzia irabazi behar dut, irabazi nahi dut, nire bezeroarentzat, edo nire administrazioarentzat. Claro, jarlo aipa daiteke, jarlo baliagarri daiteke, baliagarri izan daiteke, baina soft law ez. Epaile bat ezin dut konbentzitu, ezin dut nire gana ekarri, aipatzen badiot nazioarteko adierazpen bat. Eta gure gaian soft law adierazpen asko daude. Beraz, errealista izanik, ondo daude soft law adierazpenak eta posible bada estatu barruko legeria islatu beharko luke, jaso beharko genuke printzipio horiek, baina jasotzen ez diren artean ez dira behartzaileak, ez dira lotesleak. Bueno, eskubideen artean badago ni ustez bereizketa nagusi bat, eta da izan dira ibiltzeko, baina ez dakit nola ibili. Peripatetikoa, batetik fokoa, gero... A ber, bereizketa nagusia da tolerantzia, eskubide eta sustapen eskubideen arteko bereizketa. Tolerantzia eskubideak ze dira, ni euskaraz kalean hitz egiten badut, zigorrik ez jasotzeko eskubidea. Nire eremu pribatuan nahi dudana egin aldut, ezta? Bai hizkuntza bat erabiltzea eta bai ez dakit txistea kontatzea edo aldizkari bat irakurtzea. Esfera pribatua babestuta dago. Eta horrek barnean sartzen du gure hizkuntza aukeraketak, bai, gure hizkuntza erabilerak eta gure hizkuntza aukeraketak. Guk hitz egin dezakegu, erabil dezakegu nahi dugun hizkuntza. Ez du izan behar gure hizkuntza edo gure ama hizkuntza edo nahi badugu esperantoz hitz egin kalean edo familia barruan, giza eskubideek babesten gaituzte. Beraz, ez dauka zerikusirik gure nortasuna, gure identitatea babestearekin. Baina bide nabar, gure identitateko hizkuntza erabiltzen badugu, gure identitatea ere bezarkatzen da eta babesten da. Baina giza eskubidearen helburua ez da hori. Giza eskubidearen helburua da norbanakoaren garapen askea, autonomia pertsonala. Eta nik nire figura edo nire nortasuna eraikitzeko nahiago badut esperantoz hitz egitea, edo latinez, hori da nire aukera, nire autua, eta giza eskubideen arabera hori errespetagarria da. Hori ere, plantamendu hori, makala bada ere, mesede egiten die, hizkuntza eskubidei, hizkuntza gutxiko komunitatei, zeren ez dute errepresiorik edo zigorrik edo kalterik jasan behar hizkuntza propioa erabiltzagatik. Sustapen eskubideak, diskriminazio eza, estatu demokratiko guztietan errespetatzen dira, ezta? Printzipioz, oroar. Kontua da bestea, sustapen eskubideak. Ez da nahikoa, eremu gutxiko hizkuntza komunitateek ez dute bakarrik asimilazioaren kontrako babesa behar, baizik eta gehiago nahi dute, erabideak, beren hizkuntza, zerbitzu publikoak, eskolak eta bar. Eta hori da sustapena. Fijatu, sustapen kontzeptua hemen erabiltzen dut, segurazki zuen udalerrietan erabiltzen ez den zentzu batean. Espainiako administrazio zuzenbidean sustapena da diru laguntzak ematea, gutxi gora bera, ezta? Hemen sustapena da tolerantzia ez dena. Beraz, hemen gauza pilo bat antolatu behar dira aktiboki. Hau da bereizketa nagusia, ikusiko dugu.
Nazioarteko mailan hizkuntzak babesteari buruz dagoen arau bakarra, loteslea den arau bakarra, Bizentaren aurkezpenean agertu da aipamena, hemen testu osoa ekartzen dizuet, ikus dezazuen xedapenaren ambiguetatea, xedapenaren argilunak. Azpimarratzen dut, hau da nazioarteko estandar bakarra. Bakarra. Eta, esaten da, gutxiengo etniko, erlijio eta linguistikoak dauden estatuetan gutxiengo horietako pertsonei ez zaie ukatuko. Euren taldeko beste kide batzuekin elkartuta, euren kulturaz gozatzeko, euren erlijioa izan eta praktikatzeko edo euren hizkuntza erabiltzeko eskubidea. Lehenengo begirada batean, ze dirudi xedapen honek? Ematen duela tolerantzia ala sustapen eskubide bat. Nortzuk deritzote tolerantzia besterik ez. Eta bestea, sustapen modu bat ematen duela. Hau da, dagoen, ez da baita nagusia. Nazioarteko, arau guztiak normalean ondo eginda, asmoz egindakoak dira, eta nazioartekoak are gehiago, diplomatikoek egiten dituztelako. Eta hemen tenorea, idazkera, hitzez hitz, aukeratuta dago. Ez zaie ukatuko. Badaude, bi lerroak edo bi ideiak defendatzen dituzten egileak daude. Baina sustapena ere barnean dagoela sinesten duen sektoreak ere onartzen du sustapen horren, litekeen sustapen horren edukia ez dagoela aldez aurretik zehaztuta. Ergo, ondorioz, hau da, estatuek askatasun zabala dutela sustapen hori moldatzeko. Eta hemen, sustapen izan daiteke aurrei eskolak ematea, eta listo, bestetan, irrati-zaio batzuk prestatzea beste hizkuntza hori erabiltzen duten entzat. Hau da, erabateko askatasuna aitortzen zaiela estatuei. Orduan, sustapen hori non erabakitzen da? Estatu barruan. Estatu barruan. Estatu barruan. Hau aldin bada giza eskubide potenteena, hizkuntza gutxiengoi buruz, garbi dago, gure erronkak edo gure asmoa, gure gatazkak zuzendu behar ditugula estatu barrura. Badaude pare bat eskubide normalean giza eskubideen barruan sartzen direnak eta hizkuntzarekin zerikusia daukatenak. Askotan aipatzen den eskubidea izaten da hau, interprete bat izateko eskubidea. Dakizuenez, epaiketa penal batean, ez badugu ulertzen akusazioa, justiziak jarri behar digu interprete bat. Hori onartuta dago, izango nuke mundu osoa, baita diktaduretan ere. Gero, betetzen bada, edo ez bada, hori beste gauza bat da. Baina, printzipioz hori aspaldikoa da. Izango nuke, animatuko nintzatek ezatera, hau 19. mendekoa dela. Hau hizkuntza eskubidea da? Ni ustez ez. Hau da giza eskubide bat. Zeinaren helburua, zeinaren asmoa da, epaiketa justua. Akusazioa ez badu ulertzen akusatuak, ezin du bere burua defendatu. Nola bermatzen da epaiketa justua izateko eskubidea? Edozein hizkuntza ulergarriren bitartez. Nik trafiko istripu bat baldin badauka Japonen,
segurazki jarriko didaten interpretea izango da ingelesa. Bueno, pizka bat esaten badut ez dudala ulertzen, segurazki jarriko didate gazteleraz, gazteleraren bitartezko interprete bat. Baina oso arraro da izango da euskaraz interprete bat jasotzea. Zeren, eskubide horren helburua epaiketa justua da. Ez nire nortasunaren hizkuntzan nik adieraztea, edo nire nortasunaren hizkuntzan nik akusazioa ulertzea. Komunikazio eraginkorra baldin badago, akusazioa eta defendatuaren artean, nahikoa da edozein hizkuntza erabiltzea. Beraz, nire ustez, hau ez da hizkuntza eskubide bat zentzu ertzian. Bueno, hemen dago sententzia bat, hau nik kontatu dizudana, pizka bat, epai batean, eleganteago edo bota zuen Kanadako Auzitegi Gorenak. Eta sententzia horretan, pasarte horretan, zehatz bereizten dira batetik interprete bat izateko eskubidea, eta Kanadan aitortuta dauden hizkuntza ofizialak erabiltzeko eskubideak bestetik. Eta esaten du, gauza ezberdinak direla, eta gauza ezberdinak dira. Bueno, beste giza eskubide bat, hizkuntzaren erabilera bermatu daitekeena. Bueno, da kasu bat, Nazio Batuetako erakundeko giza eskubideen batzordearena, hori daukazu izena, eta kontua oso sinplea da, Quebeceko arauketak galarazten zuen garaian dendetan kartelak ingelesez jartzea. Bakarrik frantsesez izan behar zuten. Eta orduan joan ziren giza eskubideen batzordera, eta batzorde hori ez da auzitegi bat, baina itun horren inguruan interpretazioa garatzen du. Kasu horretan esan zuen arrazoia eman zien demanda egileei edo erreklamazio egileei, eta esan zuen estatu batek hizkuntza ofizial bat edo gehiago aukera ditzake, hau da, Quebecek frantsesa ezarri dezake hizkuntza ofizial bezala, baina ezin du baztertu bizitza publikoaren esparruetatik kanpo, uste dut oker bat dago, norberak aukeratutako hizkuntza batean mintzatzeko askatasuna. Beraz, Quebecek jarri dezake frantsesa hizkuntza ofizial bezala, baina esparru pribatuan ezin die ukatu, ezin zaie ukatu, esaten zuen zedapen horrek, ezin zaie ukatu, berak lehenitz gogoko duten hizkuntza erabiltzea. Kasu honetan, ingelesez. Zergatik ingelesez, merkataritza ikuspegitik interesgarria delako, erabiltzea ingelesa dendetan. Eta hemen ikusten dugu nola giza eskubide batek hizkuntza baten erabilera babesten duela. Baina fijatu, hemen dago kualifikatzaile garrantzitsu bat, ezta? Esparru pribatuan, baino ez. Esparru pribatuan, baino ez. Bueno, kontu horretan, sartu zuen adierazteko askatasunaren edukiaren barruan publizitate komerziala. Bitxia bada ere, hori da garaian izan zuena. Bueno, badago inplizituki giza eskubide txat jo daitekeen oinarrizko eskubide askatasun batzuk, hau izango zen giza eskubideen aitorpenetatik erator daitekeen estandar bakarra edo estandar murriztua, eta da edozein hizkuntzan adierazteko askatasuna eta edozein hizkuntzan
bizitza pribatua eta familiako garatzeko eta diskriminazio gabe bizitzeko eskubidea. Hori izango litzateke giza eskubideen arabera hizkuntza eskubideen arloan dagoen aitortzen den muina. Handik aparte, handik harago, estatu barruko zuzenbidea erabakitzen du. Estatu barruko prozesu politikoak erabakitzen du zeintzuk diren gure eskubideak. Gardenki honen bitartez, aditzera eman nahi dizuet, jadanik esan dudan gauza bat, badaude kontzeptu antzeko diruditen, baina ni ustez ez diren, nahaztu ez diren batzuk. Eta dira, giza eskubideak, oinarrizko eskubideak eta hizkuntza eskubideak. Ikusten duzuenez, zonalde txiki zekante batzuk, solapatzen dira neur txiki batean, badaude konexio batzuk, baina eskubide talde bakoitzaren helburua, oinarria, beste nonbait dago. Beraz, eskubide talde osoa beste eremu bat kubritzen du. Badaude kointzidentziak, baina bakoitzak bere esparrua dauka. Bai. Pentsatzen nuen. Bale. 5 minutu, 5 eredu. Ez, broma bat da. Munduan existitzen diren hizkuntza eskubideak ni 5 eredutan sailkatu ditut. Okerez banago ordenatuta daude. Minimo bat baino bermatzen ez dutenak, gehien edo gehiago bermatzen duten artera. Eta azken letra da, hizkuntza ofizialtasuna. Horrekin azaldu nahi dudana zera da. Antzaz oso hurbil dauden hizkuntza eskubideen artean ezberdintasun asko daudela. Begiratuko dugu bakarrik, non dago, taula honetan, fila honi, giza eskubideen oinarria esan dugu giza duintasuna dela, autonomia pertsonala, nortasun garapen askea. Zenbait herrietan gutxiengo berriei, etorkinei, herritar berriei etortzen zaizkien hizkuntza eskubideen atzean, zer daude? Egokipen, doikuntzak, bereziak. Etorri berriek bertoko hizkuntza menderatu arte, aitortzen zaizkie aukera batzuk, erraztasun batzuk jartzen zaizkie. Formulario publikoak beren jatorrizko hizkuntzetan adierazita daude. Zertarako bertoko obligazio publikoak hobeto bete ditzaten. Baina bertoko hizkuntza menderatzen duten artean, formulario horiek desagertzen dira. Ez badira, jatorri berdineko etorkin berriek agertzen. Baina doikuntza horiek, erraztasun horiek, ajuste horiek, behin-behinekoak dira. Zein da gure eredua, edo guk kokatu nahi dugun eredua, hizkuntza ofizialtasuna da. Zein da oinarria? Konpromiso politikoa, nire ustez. Oinarria, zein da helburua? Politikoa. Ikusten duzu hemen, konparatzen ditut, eta hemen da norbanakoaren autonomia eta garapena zede nagusia, hemen da soziala, hemen da etnokulturala, bai herri indigenen kasuen eta bai gutxiengo nazionalen kasuan etnokulturala, hizkuntza komunitatea zantzea, hau existitzen da Europako ekialdean, leku askotan, baina nire ustez, guk bilatu behar dugun
guk daukagun zedea da politikoa. Eta zede politikoa modu ezberdinetan ulertua izan daiteke. Izan daiteke komunitatea antzestea, badago hizkuntza komunitate ezberdin bat, estatu barruan, eta horrek ondorio batzuk izango ditu, eta handik gora, azkeneko gailurrean dagoen xede nagusia izango litzateke estatus parekotasuna. Hizkuntza berdintasuna, lehenago esan dena. 5 minutu esan didate, ez dakit. Hortxe. Vale. Nahi dugu ere bai, galderen txanda ireki horregatik, Xabier? Bai. Zuen txanda da orain, bestelan ies egingo digu denborak. Animatu. Bai, hementxe. Bai? Horrera? Bai, zu aitzezea UNED-en irakasten, badaukazue asignaturaik zuzenbidean hizkuntza araubideari buruz? Ze beste batzutan ustet ez da hola. Ez. Ez izan ere, Bizenta Tazarekin zerbait egin genuen, ministeriaren bitartez, eta konbenio bat izenpetu behar izan genuen. Unibertsitate arteko konbenio bat, 5 bat edo zeuden, eta, nik bidali nuen konbenio proposamena, erretoraltzara, eta handik egun batzuetara, erretore orde batek deitu duzian, esan ez, etor zaitezke, zurekin hitz egin nahi du, eta ez nuen lotzen bi gauzak. Joan nintzen, eta jasotzen hau erretore ordea, aholkulari batekin. Eta hasi da galdezka, nik ez nuen ulertzen, bakizu, saiesten ez dakiz zer. Eta da, gure konbenioa, ea zekarren UNED-en hizkuntza ofizialak aitortzea. Jo, begatu. Ez daukazer ikusirik ez da. Baina, UNED-ek, ez dago jaularitzako, ez dago inor, ez da? Hemen. UNED-ek beldur handia dauka, edo dio, zenbait komunitateetan hizkuntza ofizialak erabiltzea defendatzen dutenean. Batzutan gertatzen da, uste dut, gertatu dela. Azterketa bakizue lurraldetan egiten dira, ezta? Bergaran, Portugaleten, Gasteizen, Iruñean eta Tuteran. Ikaleren bat doa, eta esan ez, azterketa gaztela ez dago. Ez dut egin nahi. Holakoak gertatu dira. Baina, ez dut galdera ondoin, Esan nahi dut. Ez. Ez. Orduan, zuzenbide fakultatetik ateatzen dan edozein abogatu gaiek, ez daki hizkuntzaren gainen ze araudi dagoen. Ez. Hori ez dut leku askotan gertatzen da, ez da, bakarrik UNED-en, ez da. Ez, esan nahi dut unibertsitatea. Bakizu hain, unibertsitateek ikasketa plana egiteko gaitasuna edo askatasun zabala daukatela. Eta kontabilitatea sar daiteke adibidez, nahi baduzu. Bai, beste galdera badago, hortxe ez da? Bai. Mikroa pasa mesedez. Aurrera. Egunon, gure artean batzutan aipatzen da Europako hizkuntza urrituen gutuna, ez? Horrek badu, garrantzirik, zure ikuspegitik? Bai, Europako gutuna
loteslea da, zuzenbidea da zentzu normatiboan, formalean, jarlo da, nazioarteko zuzenbidea da, baina bakarrik Europako kontinenten aplikagarria, ezta? Eta garrantzitsua da. Nik uste dut, Espainian bebai bere eragina izan du. Izan ere, bai Barentzian eta bai Nafarroan, egoera latzak egon direnean, horren kontra zitekeen argudio bakarretariko bat zen Europako gutuna. Konstituzioak ez du laguntzen, estatutuak normalen ez du laguntzen, baina nazioarteko kasu honetan Europako gutunaren estandarrak nahiko zehatzak, nahiko esplizituak, nahiko direnak baliagarriak dira. Segurazki ez hainbeste egoera on batean dauden hizkuntza komunitateentzat, ezta? Baina guztientzat dago laguntza, zeren guztiz ez da betetzen, bai Espainian ez. Bai, nire ustez, azken urteetan egondan bilakaera interesgarriena. Kontua zer gerta daiteke, segurazki denbora batean, urte batzuetan, gutuna agortuko da. Zeren estatuek ez diete kasu egiten, gure estatuak ez dio kasu egiten. Eta behin eta berriro gauza bera esatea, ez garama aurrera. Eta uste dut, ez dakit ezer, baina uste dut Europako Kontseilua gai hauek ez daude lehentasunetan lehenengo puntuan. Badago beste karta bat, badago beste konbenio bat, gutxiengo nazionalena. Eta saiatzen ari dira bi gutunak, bi nazioarteko itunak batzen, eta orduan maniobra horiek aditera ematen du pizka bat adituen batzordearen inpaktua pizka bat leundu nahi dutela. Azkenengo galderarekin goaz. Bai, hasi zara hitzaldia esaten, politikak duen garrantzia, hori azpimarratu nahi zenuela. Eta nire galdera da, gu EAen esango nuke gaudela hizkuntza ofizialtasunaren azken zutabe hortan, ez da, konpromiso politikoa dago, eta... Hemen gaude, ez da? Bai. Teorian bai, baina gaur egun badirudi ibilbide politikoa bere amaiera aurkitu duela, ez da argi ikusten nondik jo daiteken legegintzalditik, eta gainera oldarraldi judizial baten aurrean, potente baten aurrean aurkitzen gara. Orduan, nik nahiko nuke errezeta, baina nola hori zaila izango dela eskatzea, uste dut, behintzat aholkuren bat edo nondik jo daiteken, zer egin daiteken aurrera egiteko, eta ez bakarrik involuzioari galga jartzeko, baizik eta aurrera ere egin ahal izateko. Estatu barruan oztopo pilo bat daukagu. Ja konstituzioa nahiko irekia zen gure efektuetarako. Hori eztabaidatu daiteke, baina nahiko irekia zen. Konparatzen badugu Errepublikako konstituzioarekin. Hau, zor diogu diktadurari bai, ezta? Zer diktaduraren ostean, legitimazio gehiago zeukatenek ziren bereziki sufritu kultura arloan eta hezkuntza arloan sufritu izan zutenek, ezta? Orain, egingo bagenu konstituzioa, 3. artikulua, ez zuen izango eduki berbera. Nolabait, 40 urte hauetan, hau gertatu da eremu askotan. Konstituzioari gaineratu zaio pintura kapa bat. Kapa bat, 2, 3, jatorrizkoa, ez da guain beste garantziak ez da ikusten. Eta ja jurisprudentzian
egiten den irakurketa bestelakoa da. Ikusi duzu lehenago, lengua komun. Lengua komun ez dago konstituzioan, baina barra erabiltzen da, epaietan eta diskurtso politikoan. No, gaztelera da, lengua komun. Lengua komun, nondik ateratzen duzu hori? Konstituzioan ez dago hori. No, hizkuntzak berdinak izan behar dutela. Konstituzioak ez du aipatzen hizkuntza berdintasuna zentzu honean, baina sartu duten interpretazioa da preferentziarik ez dagoela. Ez bada, gaztelaren alde, ezta. Badaude irakurketa glosa batzuk, irakurketa sistematiko batzuk, aurrera egiteko oso oztopo handia direenak. Nolabait, ez gara pesimista izango, saiatu behar dugu, interpretazio horiek aldatzen, eztabaida publikora atera behar dugu, katedra horiek dituzu denok, eta bakoitzak bere lan egin behar du, eta borroka egin behar du, legeak aldatu behar ditugu, konstituzio aldatzea uste dut zaila dela, baina esan behar dugu, hori ez dela gure interpretazioa. Hori ez dela gure interpretazioa, eta hori eraman behar dugu konstituzio auzitegira, eraman behar dugu auzitegietara, hori ez da gure interpretazioa. Eta gure interpretazioa agian ez duzuen hartzen, baina hemen jakin dezazue, badago beste konstituzioaren daiteken interpretazio bat, eta ez da zuek egiten ari zaretena. Eta hori egin behar da zuzenbide mailan. Eta, bueno, posible bada, estatuko lege batzuetan, pertsa gehiago, euskarri gehiago, hizkuntza politika egiteko autonomia erkidegoetan. Hori da daiteken beste gauza bat. Xabier, eskerrik asko, honekin bukatutzat emango dugu Esker. zure hitzaldia, eskerrik asko benetan.